kaixo hemen baikugan eta gaurko ningoz beste bideo baten. Eta gaurko gunin gaur Rainbow Six Siegera jolasten. Eta gauz, tatzeregaz, ataketan. Así que venga. A ver zelako partia urte dinakun. A ver. Le ikusten duzuenez, tatxarek esteko ize retrocesorik. Osa, da pasada bat. A ver, mugitzen dan. Kain. ¡Hora de ir a por otra fuerza! Ez. Eta komeni. Solo queda un enemigo. Leko dugu hau. Bestela, ilemonaz. Venga, kanpora. Enemigo detectado fuera, ¿no? Lau. Capuen. Vale, parece que se pueda. ¿Es que? Venga. Equipo enemigo Vale. dominado por los atacantes. Momentuz, iru. A ver, zelan doin partida zue, ze estozazetarako balio, partida oso ondo aztie, eta gero dana pikutara jueti. Así que, igual, ez dakit zinartu, izan. Kabeiregaz aurreko bideon ez genuen okein sorte handize. Ez que igual goi ez Jagerregaz, zebez, bueno, esan aben gainera, niretzat defensorerik onenetariko edala bere arma pasada bat. Ikusa lozue zer dekodan jarrite, Jagerregaz, norbaitek jakina nahi bat dau. Eta, bueno, bigarren arbagaz beti silenciadora ematen dut, ize danetan, ez dakite, bai, uste dut danetan deko dala silenciadore bat jarrite. Eta, bueno, igual urrenguen probakot kaselegaz, Jagerregaz espado, bueno, ez banoi ondo, baina, bueno, espero igual, bueno, igual Jagerregaz ondo, así que probako dugu eta espado ondo, ba, aldatuko. Vale, a ver, beste taldeko bat dabil kargetan ondinon, a ver, bukatzen duen ja. Eta hori, bak, orain ez namen justo namen esan aurreko bideoen, ze aurreko bideoen zan aprobat luzie, ze, bueno, joen ikustera espado zu ikusi, baina negan esan da, azkenen, bueno, suposatu konturatu zaiela, esan namen dela bideo batzuk, oraingo Rainbowko bideo guztizik, izango dizela partida batekoek, ze bestela iten die oso luziek, azkenen, oza, uste dut, nire bi partidako bideo, bueno, nire azken bideoe, da, hogeita mazazpi minutuk eta niretzat hori ja oso luzie da. Orduen, niretzat hobeto da partida laburrek eta, bueno, errez ikusten diezenak, eta gehiago ezetie, kutxeo ezetie baino, eta luzi hauek. Azkenen, niretzat nik pentseta dut, bueno, bideok luziek diezenen, ba, batzutan kantzagarrek izetera heldu aldizela. Bueno, ez dakin nola noien, oza, zen hasi, berbaiten eta joan inaz. Koltoko naz, eta apiniko daz Jagerren Raman kulonek, ez que ez dakit joan inaz, eta bat hemen. Hemen jarriko dut beste bat hemen. Vale, eta hirugarrena egiz izan igual hemen ez. Eta goi ez, ze Jager bueno, nik ez dut erabiltzen nolan puntuen egoteko, oza, urte dintenaz, da buetak emoten duaz txarrak topatuz, así que venga, goi ez. Goi opizure. Hemen gure lagune biji laguntzera, bueno, jaila bat zekitxura oso na honek. Behien ez? Keba Batile. Ez dakitze pasau da, baina baten bat dago hemen. Hemen dik bueltak emoten, zeil dauz danak. Geratzen gara bi. Bai, hemen dik etorka da, Kontuz. Batile. Eta azkena hemen deko gu,
Venga. Los defensores Ostras, eliminaron a los ostras. No dice nada. Jakal edo nor? A ver. Jakal. Joder, boss baja. Ondo, momentuz ondo. Vale, ba, igual berriro be ez da igual, ez, aldatuko. Bueno, probauko dut asegaz igual. Bai, bas. Arazu da, a ver, zerteko jarrite. Vertical, vale. Ez mira, ez que aukinto pentsote mira aldatxe, baina ez dut ondo dauela. Mira holan, así que orain, komeni dauena segaz eramati da beste esplosibuek, ikusaldo duzue hor behien deko dazela, bueno, bere proiektilak, gehi beste esplosibo mota. Komeni dau eramati bestie, ze nerfea hoin dabe, uste dut lehen esala holan, baina nerfea hoin dabe, eta orain bakarrik dekoz bi proiektil, así que komeni dauena da eramati esplosibek, eta beste alde batetik proiektilek eta esplosibek, bai? Así que bueno, goiez. Ikusiko duzu ez, oso harin gaztetan diez, eta benetan, nik uste dut, honena da aukitie... Oh, hile indiez, beste ekipoko bi. Hori, gero eta esplosibo gehiago, hobeto. Ez dakit goiko... Beko pizuen, igual goikoen badau bat, igual goikoen beste. Ez dut uste, baina izen da. Ez dut dauela gure, bueno, lehene gogokin dugun leku berdinen, ez? Edo ez, ba. Ez behien. Ah, vale. Vale, badeko bi bombak, así que ez dago arazorik. Así que, bai, etxeko dugu hemen, ze ya ez dut ezengo. Sí, bueno, deko dugu etxean kamara non dago. Bai, eta venga, oiez. Jakalek apuroko dau, ez, ziurazki, kontuz jakal. A ver, venga. Estiro. Zozoarin hasi gara. Eta... Bai. Ez naben gogoratzen, Eskaira bat zeudenik. Bai. Bat dektau doi ja. Pitxura honek, A ver. Paso bai gara ja. Ez dau kapkanik ez? Well, bai. Ez dau. Pasa. A ver. Han. Deko bat, kontuz. Jakal. Hoi da. Bai, mundu txat. Motin dikogu. Ditz, arrure. Kontuz smokegaz. Kontuz. Ah. Vale, esto he gastado en niñonas. Hacen bombardes. Banekien. Vale, nos deco blitzekes. Hile, etan. Venga. ¡Buah! ¡Vuala! Sortzi baja. Pasada bat. Osa, horrelako partida ez dutara denbora askotan. Osa, bueno, gailera bitu da espeziala, así que ikusiko duzue bere bukaerako animazioa. Así que bueno, betiko moduen, espero zuen gustoko izeti. Eta, bueno, hola bada, emon like, suscribitu alzari eta komentau. Ikusten gara, horrengo bideoan. Agur!